iruditzen zaigu gaudela krisi testuinguru batean, zeinetan privatizazioa areagotzen ari den, pobrezia ere bai, jarrera erreakzionarioak, eta nolabait saiatzen ari den masa handi bat feminismoaren despolitizazioa eragiten, eta azken horri lotuta batik bat iruditzen zaigu elkargune izatea dela aurtengo batera jotzeak izan behar duen funtzio nagusia, eta noski horrek balioko du elkarrekin hausnartzeko, aliantzak eraikitzeko, borrokatzeko, eta orduan apur bat feminismoaren lubaki horiez, hortik hartu du leloa ere, defendatzeko espazio kolektibo bat sortza izango da aurtengo batera jotzearen helburu nagusia, besteak ahaztu gabe noski. Ekainaren batean aurreko ikasturte amaieran horretan sujetu aldaketa eman genuen, eta horrek ahalbidetzen diguna da batetik patriarkatua ulertzeko markoa aldatzea, eta marko aldaketa horrek herrietan egindako lanketa ezberdinen bidez bai eraman gentuela aliantza ezberdinak eraikitzera, eduki aldetik, iruditegi aldetik ere aldaketak ematera, eta noski hori batera jotzean islatuta azalduko da. Noski horrek badakartza borroka molde berriak txertatzea, eta lehendik ere estrategikoak ziren eta boiera sujetuek ere estrategikotasun hori aitortu, eta bertatik ere batera jotzean egongo da nondik borrokatu, eta azken batean dena aldatzen du sujetu eta izen aldaketa horrek markoa bera aldatzen den momentutik nolabait borrokatzeko modua ere aldatzen delako. Gozamena eta politika ez daudela banatuta, artea eta politika ere batera joan behar direla, eta kantu erotan implizituki edo esplizituki politika dagoela, eta guk ze politika egin nahi dugun aukeratzen dugu gure kantuen bidez, eta pixka saiatu gara gazte feministaki ahalik eta fidelen izaten, feminismoan lubaki lelo hartuta eta transmititu nahi zen ideia kantura ahalik eta fidelen transmititzen, eta uste dut pixkat aldarrikatzen dugula ezarritako hegemonia, ezarritako bake horri kontra egiteko bideak eta nola egin behar zaion edo nola egin nahi diogun aurre gure lubakitik. Sartu ditugu referentzi zehatzak, ze pixkat abstraktuki hitz egiten duzunean agian ez delako ondo lurreratzen edo jendeak ez dituelako ondo identifikatzen zer borroka diren, ezta? Eta uste du jendea identifikatu gago sentitzen dela gauza txikietan, egunerokotasunean ikusten dituen kontuetan, orain arostegiaren borroka dago edo pila borroka agian jendeak ez ditu zuzenean feminismoarekin lotzen, baina guk aldarrikatu nahi dugu borroka guzti horiek feminismoa direla, fasismoaren aurkako borroka feminismoa dela, kapitalaren aurkako borroka feminismoa dela, feminismoa klase borroka dela, eta guzti hori aldarrikatu nahi izan dugu borroka konkretu ezberdinak sartzen, eta horregatik sartu dugu arostegiaren referentzia, eta baita itzakintzearena edo pixagitearena, ez daudelako banatuta, eta feminismoak dena barne biltzen duelako, eta hori pixkat abstraktuki hitz egin da, mitin politiko bat iruditu daitekelako, baina ekarritan ikuste du jendea gehiago identifikatzen dut.